Bide honetan, tentsioartegia lan egurtzen eta balioak interpretatzen erakutsiko dizuegu. Eta tentsioarteria da, odola karterien ormen aurka egiten duen presioa da. Azteko, eskugarbiketa prozesua erumearko dugu. Ondoren, materiala ondo dagoela ziurtatu behar dugu. Eta bueno, materiala prestatu. Fonendoskopioa ondo entzuten dela ziurtatu behar dugu. Eta espingo manometroa ondo guztien behar. Pazientea agurtu beharko dugu. Kaixo Maider, Maialen naiz eta gau zure bizain izango naiz. Eta tentsio arteriala nortuko dugu. Ondoren, pazientea aztertu beharko dugu. Lasai ez badago, izango diogu lasaitzeko eta jarango dugu poste da mar minutu lasaitu arte. Eta ondoren bere jarrera ikusiko dugu, ezin ditu hanka gurutzatu eta euki, eta agorpak ezin du presioa baini bezala. Eskua luzatuta duela, magnitoa jarriko diot, arteria umerara aurkitu, eta handik bi edo hiru zentimetrora jarriko diot. Ondoren bihatza marzatu behar ditut, fuerte erri dagoela ez dagoela ziurtatzeko. Eta ondoren fonendoskopioaren bidez pultsua bilatuko diot eta aurkitu dio danean espingo manometroa erabiliz puzten hartiko naiz. Eta taupadak entzuten ez ditu danean presioa jaitsi joango naiz pizkanaka. Eta izango dudan lehenengo taupada, tentsio sistolikoa izango da, eta azkena berriz diastolikoa. Kasu honetan, Maiderren tentsio arteriala untamar laro izan da, eta hau ideala dela izan dezakegu. Eta normala eunta hogei eta bederatzi artean dago, sistolikoa eta diastolikoa berriz, laro gehi eta lau. Azkenik materiala eta pazientearik kendu, eskua garbitu beharko ditugu berriro, eta eskularroak erabili baditugu bota, eta pazientea agurtuko dugu.